bestelako lehentasun batzuk izatea eta bestelako urgentzia batzuk izateak ez du ekarri behar edo ez du ondorio estatu behar euskarak bizi duen egoera albo batera ustea. Beraz, gure ustez garrantzitsua da euskararen normalizaziorako plangintza integrala abian jartzea, hor eragile sozial, politiko eta eragile guztiekin adostua, eta aldi berean ere aurrekontuetan horretarako diru partida zehatzak jasotzea.